Harmoniko esferikoak dira L karratu eta LZ-aren autofuntzioak. Eta era honetan izendatzen ditugu. I, lambda, M bezala izendatzen ditugu. Lambda hori, zuzenean, L karratuaren autobalioa da, eta M da zenbaki kuantikoak LZ-aren autobalioarekin lotuta dagoena. LZ-aren autobalioak dira MH barra. Bueno, ikusi dugun bezala lambda hori, ja, ezin da edozein bat izan. Lambda hori da H barra karratu L bider elegi bat, non L hori zenbaki naturala den. Orduan, lambda honen ordez, jarriko dugu lambda horrekin lotutako zenbaki kuantikoa, L hori jarriko dugu, bai? Orduan, honela izendatzen ordez, harmoniko esferikoak normalean, gehienetan tradizionalki, erabiltzen diren zenbaki kuantikoak dira L karratuarekin lotutako zenbaki kuantiko hori, eta M, LZ-arekin lotutakoa, eta era honetan izendatzen dira. Hori alde batetik. Gero bestaldetik, goratzen baduzue, L plus harmoniko esferikoen baten gainean aplikatzerakoan, lambda M bezala izendatuko duguna, egiten duena da batetan igo M-ren balioa. Ematen duena baita da, beste harmoniko esferiko bat, baina L berdina duena eta M-ren balio batetan igotzen duena. Ematen duena da konstante bat, jarriko du konstante hori era honetan izendatuko dugu, ALM, bider, hau. Non M-ren balioa, beste harmoniko esferiko bat, non M-ren balioa batetan igotzen den, eta L berdina izan. Eta gero, bestaldetik, genuen L minusek egiten duena, antzeko gauza bat zen, harmoniko esferiko baten gainean aplikatzerakoan, egiten duena da, batetan jeitsi M-ren balioa eta L-ren balioa berdina mantenduz. Beraz, ematen duena da, harmoniko esferiko hori bider konstante bat. Eta hori izendatzeko beste A' bezala izendatuko dugu. Gure helburua izango da, aztertzea, zeintzu diren konstante horiek. Atera nahi ditugu konstante horiek. Bi konstante horiek. Ze horiek oso importanteak izango ditugulako, gero L plus eta L minuseken lan egiterakoan, askotan lan egingo dugu hauekin, ezinbestekoa izango dugu, jakitea zehaztasunez, zerk egiten duen harmoniko esferikoen gainean L plus eta L minus eragileak. Eta horretarako ezinbestekoa dugu konstante honen adierazpena jakitea. Eta konstante hau izango da L eta M-ren funtzioan izango dugu. Oso ondo, bueno. Lehenengo, gure helburua izango da, aztertzea lehenengo konstante hau. Beraz, lehenengo izango dugu hasiko gara A horrekin eta gero joango gara berekin. Bueno, A horrekin hasiko gara. Ikusten baduzu, adierazpen hau egiten badugu, adibidez, biderkadura hau aztertzen badugu, L plus i LM biderkadura eskalarra L plus i LM egiten badugu, honek ematen duena da, egiten badugu A ordezkatzen badugu honekin, eta A ordezkatzen badugu berriro honekin, honek ematen duena da A LM-ren modularen karratua. Hori alde batetik. Beraz, A lortzen badugu bestera batean, lortuko genuken zenbat balio duen honek? Eta nola egin dezakegu hau? Horretarako egingo duguna da, hau bestaldera pasatuko dugu. Beraz, bestaldera pasatzen badugu, nola pasatzen da? Hermitikoarekin pasatzen da. Eta zein da L plusen hermitikoa? L minusa. Beraz, hori da berdin, I lambda M, L minus, L plus. Orduan, gure helburua izango da, ea lortzen dugun L minus, L plus hori ordezkatzeko beste adierazpen bat. Eta gogoratzen baduzue, badaukagu adierazpen bat, ze adibidez, L karratuaren eragilea atera genuenean L plus eta L minusen funtzioan, atera genuen olako adierazpen bat. Eta bestela, harin egin dezakezue, hause. Atera genuen L minus, L plus, gehi LZ karratu, gehi H barra LZ. Zer da honekin lortzen duguna?
Honekin lortzen duguna, emetik askatzen badugu L minus L plus, lortzen duguna L minus L plus jartzea, adieraztea, L karratu eta LZ-en funtzioan. Eta hori, karo, ezinbestekoa da. Ze, ena honetan lortzen duguna, gu badakigu zerrek egiten duen L karratu harmoniko esferikoen gainean aplikatzerakoan, eta LZ karratu, eta LZ-ak. Beraz, honekin, lortzen duguna da, hau ordezkatzea, beste ezagunak ditugun eragien funtzioen non hauek harmoniko esferikoen gainean aplikatzerakoan zer ematen duen dakigun. Eta hori oso lagungarria izango zaigu. Bueno, orduan, lortu dugun honekin, egingo dugu, ordezkatuko dugu, eta hemen, hau jarriko dugu, beste adierazpen honekin ordezkatuko dugu. L plus, L minusen ordez, jarriko dugu emintxe daukagun guzti hau, L karratu, minus LZ karratu, minus H barra LZ. Eta guzti hau aplikatuta ILM. Bueno, beraz, ILM, badaki ze ematen duen, L karratu honen gainean aplikatzerakoan, ematen duena da, H barra karratu, H barra karratu, L bider L gehi bat. H barra karratu, L gehi bat. Gero, minus LZ karratu aplikatzerakoan, ematen duena da, minus M karratu, H barra karratu. Eta gero urrengo aplikatzerakoan, minus H barra karratu, M karratu. Beraz, eta dana guzti hause bider ILM. Beraz, lortu dugu eragile hause, hemetxe daukagun hau, bai L karratu, LZ karratu eta LZ-aren autofuntzioa denez, lortu dugu eragile hauek zenbaki edo konstante hauekin ordezkatzea. Eta orduan, geratzen zaiguna, hemetik geratzen zaiguna da, hau dala berdin, hau kanpora biderkak eta eskala honetatik kanpora atera dezakegu, eta geratzen zaiguna da, H barra karratu, L gehi bat, minus, barkatu, hemen ez da M karratu, hemen daukagu, M bakarrik daukagu, ze dauka, hau ze dator LZ honen gainean aplikatzetik, bai? Beraz, H barra bider, MH barra, beraz, minus H barra karratu, M, beraz, minus M, H barra karratu, bider, M gehi bat. Edo, H barra karratu kanpora ateratzen badugu, garatzen zaiguna da, H barra karratu, hau dagoela biderkatzen, L bider L gehi bat, minus M bider M gehi bat. Bueno, beraz, hau da lortu duguna, eta hau, bi haue berdinak dira. ALM-ren modulan karratua, honen berdina dugu. Beraz, zer da hemetik ondorioztatu dezakeguna? Hemetik ondorioztatzen duguna, zera dugu? Ba, A konstante hori, ALM hori, horren modulua, dala berdin, H barra bider L bider L gehi bat, minus M gehi bat. Honen berdina. Beraz, hemetik ateratzen duguna zera da ALM orokorrean izango dala hau bider modulu bateko edozein zenbaki irudikari bat. Baina, karo, uin funtzioak beti daukate ziurgabetasun hori, bai? Orduan, hori dela eta guk nahi dugun bat aukera dezakegu eta fisika ez da ezer aldatzen. Orduan, guk hartzen duguna, normalean errazena dugu, bai? Orduan, hartuko dugu haren konstantearen balioa dana, ba, zenbaki irudikari, hementxe biderkatu indezakun zenbaki modulu bateko zenbaki irudikari hartuko du bat, errazena duguna. Beraz, inolako orokortasunen falta gabe esan dezake konstante hori honen berdina da.
M gehi bat. Oso ondo, ja lortu dugu lehena. Joan gaitezen urrengora. Estrategia berdina da. Orduan, orain, bigarren kasura. Bigarren honetan, estrategia berdina aplikatzen badugu L minus I L M-ren gainean eta L minus I L-ren M-ren gainean, alde batetik, honek ematen duena da, L, M, kasu honetan konstante horri M' ditzen genion, honen modulan karratua. Gero bestaldetik baita esan dezakegu, baita, hau bestaldera pasatzen badugu, honen, eta pasatzen da, honen ermitikoa dugu L plus, L minus, I, L, M. Eta hemen ere, hau ere, L karratuaren funtzioan jarrezakegu. Orduan, hori egiten badugu, ordezkatu dezakegu, hemen dagoen hau, ondorengo adierazpen honekin. Hauxe, ordezkatu dezakegu, L karratu, minus LZ karratu, gehi H barra LZ-rekin. Hau da, L plus L minus, honen berdina du. Hau, aurreko atal batean erabili genuen, adirako adierazpena du, bestela, harin atera daiteke, berdinketa hori. Orduan, zuzenean jarraitzen dugu, hau aplikatzen, berriro ere harmoniko esferikoak L karratu, LZ karratu, eta LZ-ren autofuntzioak direnez, orduan, zuzenean ordezkatu dezakegu hauek, autobalio horiekin, hauei dagozkien autobalioekin, beraz daukagu H barra karratu, L bider L bat, minus H barra karratu, M karratu, gehi H barra M. Beraz, hauze dugu, balioa. Eta, ja, amaitu dugu, ze hau kanpora ateratzen da, eta berriro geratuko litzaiguken ILM bider ILM, eta hauze dugu bat. Beraz, hemetik ateratzen duguna, zera da? Berriro goian izan dugun argumento berdina aplikatzen badugu, hemetik ateratzen duguna, zera da? ALM prima hori, izango dugula berdin, H barra, L, bider L gehi bat, jarriko du hementxe minus, M, bider M ken bat. Hauze du, honen berdina, honen erroaren berdina. Orduan, ja lortu dugu bi konstante hoien adierazpenak. Hau dugu bat, eta hauze dugu bestea. Eta adierazpen hauek oso importanteak dira gogoratzea. Eta, orduan, hemen gogoratzeko jarriko dugu geratzen zaizkigun adierazpenak. Gorrian jarriko ditugu, oso erabilgarriak dira. L plus edo minus. Harmoniko esferiko baten gainean aplikatzerakoan ematen duena da berdin H barra bider L gehi bat minus M plus minus bat, horrek esan edu L plus dugunean plus izango dugula hemen ikurra, eta L minus dugunean L minus izango dugula, I L M plus edo minus bat. Hau da daukagun adierazpena. Eta berriro diotzuet, hau dugu oso erabilgarria. Adibidez, L-ren adierazpen matrizialak ateratzeko. Horatzen baduzu, hori zinbestekoa da ateratzeko adierazpen matrizialak ateratzeko, zek ematen duen, eragi horiek
autofuntzio gainean aplikatuta. Beraz, L plus eta L minusen adierazpen matrizialak ateratzeko erlazio hau ezinbestekoa dugu. Eta L plus eta L minusen adierazpen matrizialekin atera daiteke Lx eta L minusen adierazpen matriziala. Hau da, hementxe daukagun adierazpen hause oso erabilgarria dugu. Eta zer esanik ez, oso importante dugu, buruan gordetzea. Ze askotan erabiliko dugulako.